Gaurko komunikabidetako azalak aztertzen hasiko gara. Gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur giro freskoa eta odeitsua izanen dugu. Zerua lainotuta egongo da askotan, baina noizean behin ostarte batzuk zabal daitezke. Zaparradak botako ditu han-hemenka, bereziki arratsaldean eta barnealdean. Mendebaldeko eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko dira, bolada gogor batzuekin kostaldean goizean eta Ebro Baiaran arratsaldean. Temperatura maksimoak gradu bat edo bi jaitsiko dira. Bihar, ostegunean, eguraldia aldakorra izanen da. Eguna giro odeitsuarekin hasiko dugu eta baliteke han-hemenka euri pixka bat egitea. Arratsaldean atertu eta odeitza saretzen hasiko da, beraz giro argiagoa izango dugu. Haizea aldakor ibiliko da goizean, baina arratsaldean iparraldekoa nagusituko da. Eta temperaturan ez da gorabehera handirik izango. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 9848-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon, Edurne, zer moduz? Egunon, zer moduz? Ongi. Hemen ondo. Zuek planetarioa berriz ere ireki duzue, jada? Bai, aste bat ara magu irekita, eta fasetan egiten ari gara deseskalada hau. Bai, orain bigarren fasean gaude. Eta bigarren fase honetan nola ari zarete funtzionatzen edo zeintzuk dira horrela ezaugarri bereziak? Ba, hasi gara, bizitaldi gidatuak egiten, kanpoko lorategian eta baita ere barneko erakusketa aretoan. Eta ordutegia ditugu, ez dugu egunean zehar irekita izaten. Baina gaurtik aurrera bai izan behar dugu Forgesen erakusketa etorri delako, komikien erakusketa ez dakitak izuen, eta horretarako bai ireki behar dugula egun osoa. Eta joan alizateko lehenagotik deitu behar da, ala txanda eskatu behar da, edo nola egin behar da? Esan nahi dut, 25 lagunetako edukiera dugula,
eta horretarako ba, jarriteko zenbat pertsona etortzen den, ba, lehiatiran esan behar duzu, eta horri bazarela erakusketara, eta orduan ematen duzute txartela da. Gomidapen txartela ez delako erosi behar, ez da zertena doain da, hori esan nahi nuen. Eta gonbidapen hori eskatzen duzu momentuan, ala lehenago joan behar zara? Bai, lehiatian joaten zara eta egongo gara norbait eta emango dizu dugu. Eta orduan gaur hasiko den erakusketa hau zertaz doa edo zeren inguruan da? Ba, Forgesen komikien erakusketa da. Badarama ja egon batzuk, baina gaurtik aurrera esan dute ja ordu guztiak egongo da irekita eta bai, nahi duenak etorra dira, bai. Eta urrengo hilabetetarako edo udarako baduzue horrela ezakitekintza edo jarduera bereziren bat programatuta? Bueno, hasiko gara, jendeari guztetzen zaio asko, torrundan, nira aretoa hor dugulako kukula, eta izarrak erakusten ditugulako, eta hasiko gara kukularekin, ja, ostiran horretan eta larun batetan. Izango ditugu bi saio, bargo izan eta beste bat agatzaletan, amabitarritan eta zintarritan, eta urrengo astetik aurrera egunero izango ditugu. Bat goizean eta beste bat arratsaldean. Normal. Horrela, fasetan joango gara. Gero, ekainatik, ekainak hogeita hamarretik, usteilak hogeita bastera, laro gila laguneko edukirara igoko dugu, normal, jende gehiago eta bera iteke, eta kupula, nik uste dut, beterik egongo dela. Eta gero, baita ere izango dugu, mas hogei hogei ez dakit ezagutzen duzue, egon behar dela, jaurtik eta bat. Mas, bueno, han Martintz ea bizitza posibilitate bat egon daiteke, ala ez, eta horrekin ikusti daiteke, orduan, jartik eta buruz, ba, saioetan ere hitz egin dugu pizka bat kukulan. Eta horrela, pizkanaka joango gara dena mugitzen, eta gero, usteilatik agustura agustu osoa, hasiko gara tailerrekin eta kanpainiekin, txikiekin, eta horrela. Ez dugu txiko, bakarrik usteilak zazpi izten da planetarioa, beste guztiak lanean gaude. Eta tailer eta kanpaldi horietarako neurri bereziak ere hartu beharko dituzue? Bai, neurriak izango ditugu, txikiekin direlako baita, beraz, lehen ume kopuru oso handia genitzen, baina gain uste dut hamabi izango direla, eta, bueno, bai, maskarilekin eta guztiekin, Baina, bizkanaka jo, uste, baldin badugu, bagingo dugu. Eta ekintzak berdinak izango dira, orduan aldatuko den bakarra izango da aur kopurua. Ala, ekintzak ere nolabait moldatu beharko dira. Bai, tailer eta kanpaldi hauetan, ez, aipatu duzu aur kopurua mugatuko dela, eta ekintza eta jarduaren aldetik, berdinak izango dira, ala hauek ere aldatu behar izan dira. Izango dira laburragoak bestek baino, eta, bueno, saioak desberdinak izango dira, baina orainik ez dakigunez nolakoak izango dire, begiratzen ari dutelako nolagin beharko dugun, ba, web horrean ikusi dezakezue. Eta zein izango dira tailer eta kanpaldi hauen helburuak? Ba, txikiak egoteko, bueno, egiten ditugu hauek ikasteko, ez? Jolasekin eta esperimentuekin beraiek ba, ikas dezaten, eta tematika denetari da. Exoplanetak, Marti, denetarik. Eguzki sistemako planeta guztiak, eta azkenean, ba, konturatu gabe ikasten dute asko txikiek, orduan, ba, asko gustatzen zaie. Bai, ze adin tartekoak? Adinak izaten bai. Duzu? Ba, ez ditu gartu behar txiki-txikiak, lehen hiru urtekoak ere etortzen ziren, baina honen, bueno, pandemian engatik, esan dute zeitik aurrera hartuko ditugula. Eta hori izan, ez que txiki-txikiak ezin dugu kontrolatuen beste, eta besteak ja badakite, maskalila elamana ditela, eta beste guzti hori txikiak ez ditugu kontrolatuko, orban horregatik esan dute, irutik zeira ez ditugula. Bale, eta ostiral honetatik kupula irekitzen duzuela, nori gonbidat, osea, nori egingo zenioke egon bitea horra joateko? Nori dago zuzendua edo zein entzat da?
zerrengo dugun. Ez, norentzat dagoen gomendatua edo... Da, jende guztiaren txat, ez dago lehen egiten genuen ba, txikien txat, handien txat, baina hau izan behar da denen txat. Bai, hasiko gara urtaroekin, urtaroko, ez da filme bat egiten dugu pixka bat, basaldu nola sortzen diren urtaroa, ba, lurak duen inklinamendu, bueno, realatzarekiko duen inklinazioa nola sortzen dituen urtaroak, eta hori azaltzen dugu pixka bat, eta gero izarrak erakutsi, zer ikusiko genuke gau horretan, eta horako gauza, ordu osoko saioa izango da, baina, bueno, laro eta barbentuko aziren eta lehen ordu batekoak dira, hori aldatu dugu, eta jende kupuruare bai, hogeita bost laguneko edukiera da. Nola egingo dugu, ba, kupula horrela, zirkun, bueno, jarriko ditugu hileretan, ez egoteko bat bestearen ondoan, eta, bueno, dena kontrolatuta dago, ez dakit nola egingo dugu, aurrein dik ez dugu egin kupula, baina kontrolatuta dago, Eta orain urtaroen ikuskizuna izango da, eta gero aldatzen joango zarete, ala noiz arte mantenduko duzue urtaroen? Bai. Galaxiaren beste saio bat egingo dugu, baita nahiko egoitza espazialaren beste saio berezi bat. Testatzen egun gara, egun hauetan, pandemia egun garenean, eta nik uste oso politak atera behar bidela. Orduan, informazio guztia ez, eta suposatzen dut, tiketak erosteko aukera ere webgunearen bitartez egongo dela? Bai, webgunean eta baita ere lehiatilan. Ba, ezakit bukatzeko zerbait aipatu nahiko zenuken, ala besterik gabe ba, jende animatu ez, planetariora gerturatzera. Bai, baita ere esan behar nuen, atiraldiak egiten egituela udan, teleskopioekin eta guzti, eta aurten ez dakigu, utziko diguten, baina presirak ikusteko bai egingo dugu lateraldi hori, hori bai badugu, eta abuztuak amarian izango dela izango du, bale? Hori bat, gabe, jakin hori badu, ba, tortzea. Orduan hori ja antolatuta duzu ez, ziur? Hori antolatuta dago, bai. Eta hori nolakoa izaten da, esperientzia hori? Bueno, jende asko tortzen da oso famatua delako, bueno, hilarete guztietan egoten dira izaduzuak, baina jendea ez dakio, eta guztietak oso famatuak dira. Eta nor, jende asko intortzen da, eta lehen autobusa jartzen genituen, orain ez dakit nola egingo dugu, edo bakutsak bere autoarekin joan, edo, baina bai, egin behar dugula hori izan didate, bai. Orduan, eramaten ditugu gure teleskopioak, eta nahiz eta izaduzuak joan, ba, zerbait baldin badugu ikusteko, ba, apuntatzen dugu eta ikusten dugu. Eta nora joaten zarete, normalean, Perseidak ikustera? Bueno, leku guztietara joan gara, Nafarro guztian. Ba, argikutsalderik ez dagoen leku batetara joaten gara eta jazta. Orduan aurten horrein dikotzak duzu. Denen artean antolatzen dugu. Denen artean antolatzen dugu eta gero afaria eraman behar duzu, Gau osoak pasatzen dugu lakoan. Ba, primeran orduan, joango zarete ez, suposatzen dut informazioa kaleratzen, datuak argitzen diren enean. Web horrian jarriko dugu dena, bai. Ba, mila esker, Edurne gurekin hitz egiteagatik eta kontatzeagatik zertan zabiltzaten planetarioan. Zuri, mila esker. Hurrengo arte. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Mikel, zer moduz?
prestatzen, ekainan bukaeran hasiko gara, gure kasuan, eta hortzen, demora asko gelditzen gara, eta orain, bueno, ja, gogoz, gogoz, bai, bai. Mm-hmm. Zezu, lagun artea elkarteko kidea zara, ez? Nafarroako aterpetxeek osatzen duzuen elkarte bat, eta zuen artean, ez? Saiatu zarete moldatzen, nolabait udalekuak egin alizateko, ala, nola izan da prozesu hau? Bai, bueno, gure elkartean, Nafarroako aterpetxe elkartean, kide batzuek, aterpetxe batzuek, antolatu udalekuak, edo hartzen ditugu udalekuak. Hau da, beste enpresa batek, edo talde batek antolatutako udalekuak. Eta, bueno, ba, martxoan edo hasi ginen kanpaina, baina gero egoera honekin moztu egin dena, geldirik egon zen, eta gero, ba, hilabete batzutan zehar, ba, zalantza hori udalekuak, bai udalekuak, kezer gerta, zeden etzegoen garbi eta azkenian bueno, baiet, ekainan hasi da, maiatza bukaeran erabaki hartu genuen, ba, ikusten genuen piano bai bazela berme bat ba, udalekuak aurrera ateratzen. Bai. Eta zen neurri hartu behar izan dituzue egoera honetara moldatzeko? Bueno, alde batetik aterpetxeak izakin, ba, alojamentua gara, Orduan, Espainiako gobernua, gobernuko sanidadeko ministeritzak onartu zuen edo ezarri zuen protokoloa bete behar du, alojamentu bezala. Gero, ba, otordua jateko ematen dugunez, jatetxe bati edo ostalaritzari dagokion beste protokoloa bete behar du. Eta gero, ba, gehienon kasuan jarduera kantolatzen ditugunez, jarduerei dagokien protokoloa, ez da. Duan pentsa, protokolo uztartu behar dugu, gure kasuan, ezaugarri nagusiak, gure udalekuak, udaleku txikiagoak izango direla. Nolabait esaldi bat egin dugu poeta da, kapazitate edo harreraren 90%-arekin 100%-ean atendutuko zaitugu, ez da? Zergatik, ba, bueno, ba, distantzia, mantendu behar delako, logeletan, jantokietan, eta orduan horrek desente mugatzen du gure harrera, gutxi gora bera, 150-era. Eta, gero ere bai, talde txikitan antolatu behar dira, talde horiek bere dinamika propioa izan behar dute, eta egoera gutxi batzutan interaktuatzen aldute eta neurriekin, kasu horretan, maskarekin. Orduan, ba, horiek dira, ezaugarri nagusi gehien bat, harrera alde txikiago bat bai. Eta gero, jarduerak egiteko orduan, ere, suposatzen dut, komplikatua izango dela, ez, kontrolatzea aurrek segurtasun neurriak betetzen dituztela. Hori nola ziurtatu daiteke nola bait, posiblea da hori? Bueno, bai, posiblea da, eta ez bakarrik gure udalekuetan, baita ere herrietan, hirietan, udaleku irekiak antolatzen ari dira, eta haietan ere bai, berbera da azkenean egitarauak birmoldatu behar dira, egokitu behar dira azkenean distantzia bermatzen duten jarduerei eta jokuei eta aktibitateei lehentasuna emanez. Zer ikusten dugu gure kasua? Ba, bueno, lagunartea elkarteko aterpetxe gehienok, ia denok herri txikietan daude, inguru natural batean kokatua, orduan leku asko badugu, talde txikitan banatu eta jarduera ezberdinak egiteko, ez da. Duan, hori gure aldeko nolait baliabidea ondia, ez da, lekua izatea, ez da, gutza ondiak izatea, eta horrek laguntzen du. Dudi gabe, batzutan aurren artian kontaktu bat edo izanen dela, bai, bueno, hortarako ere izanen da, nolabait higiene protokolo bat, segitzeko, ez da. Baina, beti ere, batez ere leku itxietan, jantokian, lokaletan, dutxa eta komunetan, hor bai, zorrotza leku txikiak eta hi. Orduan, hor bai, zorrotzak izan behar gara, baina beste aldetik ere ikusten dugu beharra badagoela. Gure aurrak, familiak, demora asko egon dira, konfinatuak, itxiak, eta orain, atera nahi dute. Eta, hori ere bermatu behar da. Orduan guztionek zuei lan bikoitza edo hirukoitza suposatu dizue, baina ez duzue planteatu agian udalekoak ez egin eta ezakit turista normalak edo jasotzea dena. Bai,
batzuk ere bai, turista arrontekin edo turismo ekin lan egiten dugu, baina ustaia adibidez, bueno, udalekuak oso oso importantea iruditzen zaigu, ez da? Eta gainera, alde batetik, Nafarroan, badago tradizio bat, udalekuak kantolatzeko, Euskal Herri osotik etortzen dira aurrak, eta orduan horreri ere garrantzia ematen diogu, horreri ere eustea, ez da? Azkenean, gure betiko klienteak, gure kasuan dira aurrak, milioiek ere ikustea, ba, momentu honetan ere bai gaudela, ez da? Hori lan hori egiteko prest. Orduan, gero, beste turista etorriko dira, bai, ongi etorria ere bai, abuztuan edo, baina, momentu honetan, aurrek, udalekuek, kasuatetan dute lehen tasuna. Bai. Eta gero, suposatzen dut, gertatu daitezken egoeren aurrean edo, zakit, gauza berri hauen aurrean, nolabait ere formakuntza edo ikasketak jaso behar izan dituzuela, ez? Bai, hori izan da, elkartetik antolatutako eta burutu beharreko formazioa, eta dain zuzen, bueno, bi ataletan edo bi alorretan bat, arlo pedagogikoa, azkenean aurrak nola etorriko diren gure udalekoetara ze egoeratan batzuek igual pues konfinamentuna eta itxita egotearen bueno, susmoa bueno, edo egoera hori izanen dute eta hori kudeatu behar da, hori landu behar da haiekin hori alde batetik eta gero bertzetik baita ere egoera higieniko sanitarioa ez da ba, hori da epidemiologo batekin eginen dugu eta berak bereziki zeren orain bueno ikastaro informazio asko antolatzen ari da sektore honetan baina gure kezka da aurrak ez da aurrak batekoa dira desartatu nahi dute edo lor bat erortzen da mendian eta heldu behar da eta mo, ez duzu memori eskutua jartzeko eta maskara batzeko heldu behar duzu hori bereziko gauza dela orduan ikasi nola erantzun behar dugun nola lokatu behar dugun egoera horietan eta hortarako ere bai forma. Eta horrek gure hezitzaileei azkenean profesionala dira ez zuten hau ikasia, inork ez duen hau espero eta orduan ba bueno, ba nolabait formazio osagarri izanen da beraiek lanean lasai aritzeko, konfiantzakin aritzeko eta konfiantza hori ere transmititzeko. Eta uste duzu garai hauetan ikasi behar izaten ari garen gauzak eta bar, etorkizunean geldituko direla, ala momentuko gauza bakarrik dira, momentu ontako neurriak? Guk espero dugu hau betirako ez izatea, ez da, baina bai pentsatu behar du batian bai izanen dela. Eta hortan adibidez kontzientea gara, ba, hemendik hilabete batzutera ikasturte berria etorriko dela eta ikasturte berri horren aurrean ere gure aurrak ere trebatu behar direla. Ba, segurazki eskolan distantzi bat mantendu beharko dute, beste modu batez ere aritu beharko dira. Orduan, zentzu horretan, udalekuak izanen dira ere bai hori ikasteko edo horrekin trebatzen hasteko aukera bat. Orduan, ba hori, ez dakigu, nik uste dut, hori dela galdera haundia, ez da ze joera, ze etorkizuna, orain, ba, araten dute, udazken nian bertze kolpe bat edo, ez dakigu, baina ez da, apostu izan da, erabakia etxetu behar gara, ez da, ezin gara begiak itxitako laran ez dugu egingo, eta ez, ba, seguraski dena eguritzen gara zehoz, eta horren aurrean erpestatu dago gara. Horren, aurtengo udalekuek helburu bat gehiago dute, ez? Agian normalitate berrira ohitzen ikastea. Bai, hori da, hori barneratuko dugu, barneratu behar dugu, bai, ozera, gure kasuan, bueno, ba, helburu batzukin antolatzen ditugu, baina, bueno, denok, gure elkartean, helburu ezberdinekin, kirola, kulturala, euskera, gai ezberdinen ditugu, baina, gai berri batzuk, ongi erran duzun bezala, gai berri bat sartuko da, ez da, gure artean kolatu den virus hori, baina, beti ere, bildurri gabe, baina errespetukin, ez da, hor dago, orain, ematen du indar gutxiagokin, baina, prestatu behar gara, urrengoan baldin bada edo agertzen, indartxu agertzen baldin bada horreri beste lasaitasuna ez eta beste moduz aurre egiteko. Eta aipatu duzu orain ekaina bukaeran ez, hasiko direla lehenengo udaleku hauek, eta zer nolako
zakit, aurrera pena edo egin dezakezue, jendea animatzen ari da, ala gehiago kostatzen ari da agian apuntatzea? Bai, bueno, izan dira hilabete batzuk non ia geldirik egon duten, jendiak etzekien, gero izan antolatuko ziren ala ez, gero adibidez, Gipuzkoa, Bizkaia eta diputazioek udalekoa bertan bera utzi dituzten, gero hemen Nafarroan ere kaixak, la kaixak ere Hondarribian antolatzen duena, orduan horrek nolabait zalantza honiz sortu zituen, baina orain ikusten ari garena da, papasu eman eta gero, eta egoberatien tipuak obera egin eta gero, jendia animatzen ari da, eta bueno, nik uste du gure kasuan soma batzen ari gara, eta eskaera desente, ez dira, ez aurreko urtetan bezala izanen, baina erantzun, oso erantzun, ona, guraso deitzen gainera, eskertuz, ba, oze hon gine, animatu zarete, apuntatu gara, beharrezkoa da, guretzako, gure momentzako, orduan, bueno, hori izanen da, udaleku txikiak, baina udalekuak izanen. Bai, eta horrek disfrutatuko dute, eta lagunak egin eta isialdi, beharrezko isialdi hori ere izanen du, orduan bai. Orduan nahiz, eta agian jendea gutxiago animatu, plaza gutxiago daudenez ere, erabat beteko dira? Bai, hori da. Bueno, aterpetxe batzuen kasuan, plaza gutxiago eskaintzen dira, ardera mugatua dugulako, hori bat, bat beste kalkulatzen dugu eguneko gardu eta marrera, orduan eskaintza, bai, eskaintatzen nahi dena de, agian aterpetxe batzuek, abuztuan eskaintzarik egiten ez dutena, orain abuztuan ere eskaintzen ari dira, familien egoera ere ezberdina da, batzuek horrak edo aldatu dituzte, edo lehen hau hartu dituzte, ba, erten egon direlako eta horak egoretan egon direlako, orduan, bai, aurten gura oso ezberdina izango da, bai eskaintza aldetik eta baita ere demanda aldetik, gagi, normalian abuztuan aizeu gutxiago egiten dira eta aurten izanen dira udaleku gehiago, baina alde txikita, nolabait hori banat. Eta adibidez, aldatu da ezakit adin tartea edo txandak motzagoak dira eta aur txikienekin agian arazo gehiago daude, ala berdin mantendu da gutxi gora bera guztia? Elkartean ikusi duguna da, ba, eskaintza oroar berdin mantentzen da, ba, astebeteko egon aldiak normalian, hori hori mantentzen dira. Azkenian, ingurua kasu horretan aisialdia da, eta lagunak egitea eta elkar bizitza, orduan nolabait udaleku txikiagoak edo motzagoak izateak ez luke zentzurik izan ez da, aurren artean harreman sortzeko eta girua sortzeko, talde girua sortzeko, orduan zentzu horretan eskaintza berdin mantentzen da, baina egokitua, egoeraren arabera egokitua, talde txikiagoak, talde txikitan antolatuak, interaktuazioa eta horien artean txikiagoa, bakarrik ere muzabaletan, nun hogei, hogeita mara hor elkarrekin egotuten aldira, baina distantzia batekin, eta hori da. Eta norbaitek apuntatu nahiko balu, oraindik garaiz dago? Bai, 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 aurten ere bai, peak ez dira itxi, zeren hain zuzen nolabait bigarren deialdia sortu da, ez da bate kampaina hasi zenean, eta bertzea da, orain ez da, ba, egitea, bueno, aurrera egitea erabaki dugunean, ba, nolabait bigarren ugoldea dator orain, eta, bueno, oberena, kasuanetan da, lagunatea aterpetxen elkartean webgunean sartu, albergesnabarra.com, eta horre agertzen gara aterpetxeak eta horietan ikusi zer nolatu udalekuak antolatzen ditugu. Eta bai, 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 badago aukera, eta gure kasuan txanda batzuk bete zaizkigu, honek erakusten dut, jendiaren beharra eta erantzun ona, beste batzuk ere indekia dut, eta beste aterpetxen kasuan berdin dut, bai. Orduan zuk animatuko zenituzke aurrak apuntatzera? Bai, ni ditu digabe, eta uste dut, bueno, eran behar dut, balu zen, eta nire semea apuntatu dut, eta udaleku batean, orduan bai. Nik uste dut udalekuak behar direla, urteak batzagu udalekuak antolatzen, oso emaitza polita ikusten da,
gure kasuan adibidez, familia asko errepikatzen dute, horrek erran edo bai, konfiantza bat sortu dela, eta esperientzia izugarri polita da. Eta kasu honetan, ba, erraten dugu. Egoera honek, pandemia hau ez da dira izan, aitzaki bat edo muga bat, ez da. Dugu gabe, hau ikiak somatzen dugu aldean, igual txikienak horre zaila, baina bat, ja, bat, olan, barrutatik goiti, ja, badute autonomia bat, bere gure antolatzeko, eta bai, hortan du dira. Aurrera, bai, bai. Orduan ez dago beldurrik izateko arrazoirik, ez? Ez, erraten dugu, gure planteamentua beldurrik ez, respektua bai, gure burua zaindu behar dugu, denon burua zaindu behar dugu, baina disfrutatu behar dugu ere bai. Eta gainera, interesgarri egiten da, gauza unitzi kasiko dugu udaleku hauetan. Bai. Ba, ez dakit bukatzeko, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, ala guztia galitu den esana. Ba, hori, ba, nik uste dut elkarrizketan zehar errepikatu duguna, ez da, pandemia ez da dira, aitzaki bat edo muga bat izan, ba, gure bizitza, gure egiteko, ez da, ikas ez dagoen honekin bizitzen, ikasi behar dugu, ba, honekin bizitzen, neurri hartzen, eta, bueno, lekuan lekuko eta egoeraren arabera, neurriak, baina, bizitzak aurrera egin behar du ez, eta kasu honetan udalekuak, elkar bizitza, gure umeen aisialdiak aurrera egin behar, bai. Ba, primeran orduan, interesa duenak zuen web horrian, begiratu dezala, eta mila esker, Mikel. Bai, osori, albergesnabarra.com webgunean, eta han, ba, agertzen gara, aterpetxe batzu, udalekuak antolatzen dira. Bai, mila esker zuei. Eta animo. Berdin, ongi izan. Vale, aio. Agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren, zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon, Asier, zer moduz? Kaixo, no, bueno, amen gabitz, ja lanean hasten apurtzu bet. Zuek kupla plataforma sortu duzu ez, eta zer da? Bai. Bai, kupla da, enbarkatu, eh? Bai, bai. Kupla da, plataforma bat, guztiak, sektore guztiak hartzen ditugunak, bale? Hemen gaude teknikoak, produziozko jendeak, promotoreak, artistak eta guztie, bale? Eta kultura sektorearen egoari buruz dagoen, ba, egoari erantziteko sortu zen hau, bale? Eta zein da momentu honetan kulturaren egoera? Oso txarra. Horain oso txarra, ikusten duzu, azta izan adibidez, ba, ikusigun notizia berria, eta ba, zelan eguneko 50 bakarrik itxukut presupuestoa kulturaren txako eta edutela ezer programatuko ba, udaletxeak, ezer sektore publikoa, ezer osoan kultura, mes kultura arloan, eta hori, ba, eskagarria da. Eta ze egoeratan usten zaituzte horrek zuei? Begiratu, ba, gu gaude, bueno, adibidez, ni ba orain lana daukat hemen Bizkaian, Santurtziko udala, utzi du antzerkia, Serantes antzerkia, eta promotore bat, pribatu da, hartu du eta egin programazio bat 10 egunetan, eta ba, kaso bera, ez dut dira, eraman gutu produzio guztia, eta, bueno, eta hori ze, ondo dago, zoriu eta argi, argitako pesa bat, lana dauka, eta bueno,
Soy eta guía, artistak, me vais, joko dugu deseo del doctor, era el doctor deseo, baina compacto del berriñan, setak, baloreak, el arrebato, eta demora, kontzertu ona, baina hori ni eta iru gehiago, teknikari bezala eta gero artistak, baina beste guztiak daude, egura txarraran daude, ez dago aukerarik. Ze, ja ez dugu utxe egiten diru eta ez bakarrik, bale? Osa, guk ulertzen dugu, ze, herri askotan dirua eraman dute, osteriara, edo komertxetara, kulturaren dirua, esaten dugu. Bale, guk ez gara, lehen malo da pelikula, bale? Guk dugu esaten, joda, diru guztia, gurea da, ez. Nik ulertzen dugu, eta guztiak ulertzen dugu, guztiak behar dugula dirua. Bale, guztiak egin behar dugula lan, baina guk ere bai. Kultura ez da, hori izaten da, emarra da, pelikula, kultura bai, ez da, ba, bale, ez azkenakoa. Zai, guke bai, Euskal Herrian zazpin mila pertsona egiten dute lan kultura. Bale, eta dokagun, zenbakiak oso, dira, itzen, emenda euskat, zenbakiak da, Eusko Jaurlaritzak emandako zenbakiak, eh? Ja, 7,78 milioi euro sortzen dituen sektore bat, nesegingo da. Osea, euneko irua eta bosta da PPG-en, bale? Osa, sektore importantea da, eta guk gaude hor, ba, ez dakigu zer gertatuko den. Osa, ez dakigu irua ez badute eta beste sektore batzutari eman badiote dirua, ba, gutxi ez zuen antzerkiak eta zuen daukazuen lekuak, ekitaldiak egiteko, eta gutxinor promotoreari, jendeari lan egiteko gutxinez eta lagundu apurtu eba ekipoak ipintxe, eta horrela gutxinez lana jarretuko da. Baina ezke, ez dira ematen ardurarik kulturari, prinsai. Orduan, zeintzuk? Duda amagu aste bat, bai? Bai, esan. Ez duda amagu aste bat ja hor, kalera joaten, dutuna bidaltzen eta inak ez dugu esan ezer bez egun guztien, zapatoa egun gine bai ezko jarlaru itxan lakoan hor egiten funeral bat bezala eta egun guztietan gaude ezko jarlaru itxaren bingo konzertatzen horrein amabitan daukagu ere bai eta, bueno, ba apuntio desesperantia eta, ja, ba, dakitzen ingo dugu azkenean, ze jendea dago benetan, dago jendea, orain ja laguntzak ikintzen dutenean txartu ikintzen da jende askota dako, bale? Zer daude laguntzak izaten dute euskorra etxaren laguntza daude hori gezurra da, guten dako laguntzari. Zer lanbidek artea zuen laguntza bat, baina guretzako ez da laguntza hori, zer laguntza zu guzti, hemen eguneko larrogeita marra edo autonomoa gara. Eta guztiok behartu dugu eta ayuda autónomos hori da, zehan da, eta zehiru eta piku euro hilabetera eta ez ordaindu autónomoa, bale? Eta horrein, Eusko Jaurlaritzak atratzen du laguntza bat, baina laguntza hori hartzen baduzu, bestea ezin duzu hartu. Osea, jai, zer laguntza eta duzu orduan? Guretzat ez dago laguntza, ez dago laguntzari. Kultura dintzat ez dago laguntzari. Ez urra da. Eta zeintzuk dira orduan zuen aldarrikapenak? Oso garantzitzu da guretzako protokolo bat eukitzea, bale, segurtasun eta higieneko protokolo bat egitea. Horti dago dabiltzen protokoloa, apurtzuet, dago zentzuri, dago zentzuri, darmesa zainoak erroziarlas, eta mikrofonoak pinoari oso plastiko bat, baina non gutxinez arduratu eta irakurri zure edo zenkezen esatez duena, fono bat, bale, esatea zuk, protokolo bat nahi duzulako, ez? Ezarri gurekin, eta hitz egin gurekin, eta guztien artean protokolo bat ezterako dugu gukenen nahi dugu lan egin, guk ez dugu nahi atera lanera, eta hile batean aztean, buelta ostabele punto de partida, ez da? Gortan ez zerotik azizu bat gara, ez? Guk guztien nahi dugu lan egin, eta guztien guk nahi dugu segurtasuna eta higienea eukitzea. Gure lana da, ez da guretzako da joi bat eurien dute, gure lana da nire zimeak horretar jaten dute, bale? Ni zeme ditut, eta nire bezala pila bat jende dago, eta nire lana eta nire etxeko ditua hori dator, bale? Eta gero,
ikusten dugu, adibidez, protokolo segutuati, jeneta segutatea, bale? Ikusten dugu, adibidez, Bartzelonan, ikusten duzu ondartzetako playa, oza, playa, ondartzetako argazkia, nik kontzertu baten, hori egiten badot, nik hartzela nahu betirako ja. Baina hor, ez da gertatzen ezer, inork ez dago arduradunik ez zer bez. Ba, norbait izango da ondartzaren arduraduna, ez da? Eta gero, ikusten duzu tabernak, eta nik ez nua tabernan konta zini. Hau gana, baina ikusten duzu tabernetan, tabernariak ez dauk errurik, taberna egin da izan politxia. Baina, jendea egiten duena, da nahi duena, nahi duena. Zatzun jendea, jesarri, maskaria, gabe, benga, pin, pan, eta gero egun kontzertu bat ezin dugu egin. Vale. Eta ikusi denez, oza, kontzertu bat, aforoko guztiek, azinelitzen. Eta ikusten da, adibidez, zuzen zuzea maizek egin duen kontzertuak, adibidez, Vitorio Eugenian, egiten diren kontzertuak, jendea oso formala dago. Zer, kontzertu dago, horrela izan behar dela. Ez da ondartzetan bezala, ez da, eta bertan bezala, eta gainera beste goza, ni produzio garrula duena naiz. Ni kontzertuetan, segurtasunak pintzen du. Nizu lorrean, egongo da, auxiliar bat begiratzen, segurtasun bezala, artistan eta jendean artean. Eta hor, norbait, pasatzen bada, egos ez estatu egiten badu, bakantua joango da, baina nik badaukaten pertsonal vigilatzen. Eta bernetan, ez ondartzetan, ez nire guaztitan, ez dute ikusten hori, ez egiten dutela inor, bale? Gero, hori da, protokoa eta segurtasun aldetik guk uste dugu, guk oso ardura dena garela, responsableak, bale? Garela, asunto horretan, bale? Guk ondo kumpitzen dugu eta zergatik ginen dugu ezin dugu egin hori, bale? Alde batetik. Gero, hori, diruan asuntoa, ba, ezin mondi dugu guztia, zan, kulturari ezken du diru guztia eta diru gabe itxi. Gu bai jaten dugu, txupezin bidea zen diri bokadioak egin dugu, beste bat iremoteko zin nire baian behar dut. Ba, partekatu bokadioa eta guztien artean zeu zer egingo dugu. Ba, ezin duzu, beha, bera, diru kultura eta bera, emona honeri, ezen. Hau behar da, hola. Eta, eta hori zelan ingo dugu, bueno, ba, jesarri gu gabe bai itxein, eta gut behiatuko dugu zein, nahi diren jaiak, ez jaiak, baina, bai ekitaldia, bai kontzertua, bai teatroa, bai nelpa, ez da? Bueno, eta hori, beste bat da, diru laguntza gu behar dugula, ba, hau, jardura hau, ba, alde, egotea, eza, konpontze arte, bale, konpontze, konpontu arte, ze, ezin du, eguneko hilogei da foroa, eguneko berrogeita marra, eguneko bukizun dugu lan egin horrela. Ze, gu, diru asko daukagu gaztu bezala, eta diru, bola da asuntua, eta laguntza behar dugu. Eta horretarako ez eskatzen dugu, gutxienez, jesarri gurekin, da itxekin gurekin. Eta guztien artean, seguru, akordio bat egin modugula, edo ze, guk ez gara, txarra, guk ez gara, teknikoak, musikariak, gara pertsenak eta egin honetaz, bale? Jendeak uste du garela, ba, hori, golfoak eta betikoa, eta horrela ez da asunta, gu lanean serioa gara, eta lan askotan baino gehiago. Zuten medikariak izango dizute. Orduan, azken finean eskatzen duzuena da zuekin batera negoziatzea, ez? Zuekin hitz egitea eta neurriak elkarrekin hartzea. Negoziatu, hori da, ez da, negoziatu bai, baina, bueno, ez que bilatu bide bat lan egiteko, bale? Negoziatu bai, negoziatu bai gauza gehiago daukagu, azken finean, hau, gero jarraituko da, hau pasatu zean, gero daude, teknikariak, bebai sindikatu bat egiten daude, eta gauza gehiago daude, segun, azkenean, ergan sektore bat, gaude da, inon formalizatuko da, bale? Batzuk dira instaladores elektrikos, beste batzuk dira artistas taurinos, beste batzuk dira, bale? Eta hori ezin da jarraitu horrela, bale? Egin behar dugu konbenio bat, egin behar dugu sektorea leku gona jatea, bale, eta jendea, eta gizartean, gure artean jendea normala ikustea lan bat bezala. Eze... Bajan dut aukera, no? Bale, hori, oza, hori bebaen nahi dut dugu, eta horretareko, ba, organismo ofizialak lagundu dara gaituzte guri bebaen. Bale, gauza bat bebaen, horrein jendea,
bilura asko deuko kontzertu da joateko. Esperemos que no. Baina hor da, vale. Guk sarrera saltzen ditugu, orain ba, dibi santurtzi sarrera sartu behar dira, saldu behar dira, eta bueno, saltzen da, baina nik uste dut jendea, beldura daukala ba, joatea kontzertu batela, normala da. Eta bena da ez, baina kontzertu batela, ba, baina horreta horregatik bai eskatzen diogu udaletxetari Eusko Jaurlaritzari horreta horregaz laguntzeko zentsua daukazu hor instituzio ofizial bat txulatzean ba jendea dirudi ba beldurra galtzen dutela, vale? Eta hori guretzat oso garrantzitsua da, sarrerak badi saltzen txarto dauz. Eta orduan zuek nola sentitzen zarete momentu honetan? Bueno, ahora en Chile llegará abandonado, o sea, esa de la abandonada. O sea, señor que es gaude digo caso y gaite. Or gaude kalean, ya datan hasta ya ya gorra hoy pinche pagar por chubet, gorra bueno, el nuevo tipo ese de ya vale, ya bueno, ya yo hago ahora político en Ville, ya en Ville. O sea, bueno, me va a Euskal Herria otros cunda de Ocau orain, eta bueno, va aktuak egin, oza, aktuak egin goa ditugu, bai. Ez bat digute kasurik egiten, seguri ditugu inor, oraindik ezer esan, ezer ez, oza, badakite hor gaudela, ez, ez zeina badator, oza, hor gaudela badakite. Oza, ja, ba, azte, gaur horrein, horrein txibertan gade azte honetan, ba, izten den bora, ia zer, ia reakziori badao, bale? Bale, ditu digute, bindutik, ditu digute, Podemos ekin bai ditu digute, baina, goetik, ez daukagu, ez daukagu erantzun bat, no? Eta, bueno, hor gaude, ia zer gertatzen den, baina, bueno, gerra mongo dugu, Argi da, eta, bueno, teknikariak gara azkenean guztiok, teknikariak gehienak gara, eta, bueno, ba, autoskundetan ikusi dugu, zer egiko dugu, bat ikusi gertatzen egiten. Orduan, politikoen gandik abandonatuta sentitzen zarete, baina herritarren gandik nolabaiteko babesa sentitzen duzu, ala hori ez da ere? Bueno, hor gaude, bai, ze herritarrik bai ulertzen dute, Joder, como, zean zaudete, bo, zu txalto zaudete, bai, baina etorri manifestazio da, eskatutzeo zer guaz, baina, bueno, gutxi, oza, piano joango gara guztia hor gaude, guk esare sozialetan me bai gaina maten, eta kalean gaude, eta jendia ikusi behar du, ze jendia esken gari da, niko jendia bai ulertzen da, potxo, jendia beste arazo batzu dauzka, egia da, gu bezala jende pilo bat dago, baina, bueno, jende ulertzen du egoera, baina, bueno, apoioa, bueno, hartzen dugu, bai, baina, adibidez, manifestoa sinatzeko jende pilo bat sinatu du, eta guzti du, oza, guztitako jendea dago, dago kontanero bat, bai, dago, tal, oza, azkenean, bai, apoioa bat dago, Orduan, hortik jarraituko duzu, Zea, azkenan, herritarren babesarekin ere, errexago egiten zaizuen politikoen gana heltzea? Bueno, ba, oso garantzitsua da, bai. Oso garantzitsua da, erritarren babesea egitea, zaskinan gutio gara erritarrak, ez da. Guk urertzen dugu, bebai, osteriari, urertzen dugu osteriari, baina, bueno, ba, horrein bako bere gu da dauka, eta, eta, bueno, gure hau da, eta, babesea, bai, bai, badago jendea, bai, apoiatzen dugu, eta, bueno, konzentrazio eta da, bai, bueno, bai, alduenat, Barkatu baina eskumea da, bate mehen atxera da Eta orain, etorkizunean, baduzue antolatuta beste mobilizaziorik edo ekitaldirik? Ba, hori izan dizuna da. Atxo ja egin ginen gauean batxar bat, eta, bueno, orain daukagu, aste honetan, daukagu gaur amabietan, Eusko Jaurlaritzan Bilbon, bihar ordu hartan, bai Eusko Jaurlaritzan, eta ja, aste buruan daukagu ja batxar Oztabe batxar bat zabeia, pero programa txeko ja, datorna astea, baina, bezkei hori izan dizu gana, aportzuetik utzi dugu aste hau, ba, ikusteko, ja, erreazioari badao, bale? Baina, bueno, gutxi egon da. Baina, horregatik, ja, datorna astean, ja, ba, gila gure ningo dugu, perdin, dakik, bai, gara entzabiletxeara, ja, gara diputazioara, biboko udalera, baina, oso galtzua da, ba, gu bizkaian gaude, eta guretzako oso zaila da, ba, Naparroan, edo Araban, edo Gipuzkoa mugitu guztia. Adibidez, daukagu WhatsApp talde bat, eta hor, beste gona idatzi zigun, jo, ni Julen nao, eta zakitzen joan Bilbora, ba, organizatu zu Gipuzkoan.
guk Bilbon oso, oso zaila da. Laguntza behar baduzu, gu daukagu sare soziala, daukagu guztia, bila informazio eta guztatzen dugu, baina organizatu eta antolatu hor Donostin, San Martín, Dazan, lo que sea, edo Irunian, edo Gasteizen, ba, guretzako zaila da. Herrialde bakoitzeko, eza, bakoitzeko jendea egiten badu, hiri bakoitzeko jendea hartzen badu asuntua, eta kupla bezala egiten badu, guretzat oso ondo dago, eta hori behar dugu, hori da behar duguna. Ika dibidez, dago Espainia gaz, komunikazioa bai, zen, ni dago beste, Espainiako beste asazioa batek, produktu asazio baten, eta guztiok gaude, adibidez, Euskal Herrian dago akupla eta teknikariak eta gero Katalunian dago beste batzuk, Galizian beste batzuk, eta gu aporte gaz egiten duguna Madrilen, da guztien artean egin gudu azkenean akzio global bat Euskal Herrian, Galizian eta leku guztietan, eta horregatik da guretzako importantea guztiok batera egotea, eta akzioak egitean leku guztietan, Nafarroan, Araban, Gipuzkoan, Bizkaian, leku guztietan. Eta gure kontaktu nire badute, nik etxe galdu nire kontaktua, osea horregatik, edo kupla Facebook daukagu kupla kultura plataforma bai sartu, eta han ikusi aldu eta han idatzi, edo hori oso ondo, gauzana izango zenpe. Ba, ez dakit bukatzeko, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, ala besterik gabe hemen utziko dugun, ja informazio guztia eman duzula? Bueno, bai, Eusko Jaurlaritzak ja kasu egiten bat gaitu. Azkenean gu Eusko Jaurlaritzatik joan bat gara, eta azkenean hori joango bai de Madrilera eskatzen edo, guri, ez dakit, oza, kasu egitea, eta jende guztia, gure sektoreko jende guztian, mesedez, partekatu egitea. Zigur, txak, ez da, arazoa bakarrik, edani arazoa, eta teknikari guztien arazoa, artiste guztien arazoa, eta guztien arazoa dira, ze azkinean, sektoria da, guztia gaudu sartuta. Ez nire bakarrik, ez da, teknikaria bakarrik, bale. Hau, sektoria oso zaila da, zenmikrikatzea oso zaila da, ze bakoitzak bere gauzen ikusten du eta bere mundua dauka, ez da, eta artista bera mundua dauka, eta teknikaria berea, gauzen jendea dugu bea, baina azkenean, empresariak ebrenak, eta baina da ikusi behar, jo, empresaria badao, nien nahi segongo, ze gaitik ez, orain, guzentor da gara, orain behar duguna da, laguntza guztiok artean bultzatu eta horrela jarraitu. Ez begiratu empresarioari, langileari, pentsatu guztiak gara da kultura, txorretarako badaude beste plataforma batzuk, kupla hau gara, guztia txendu eta guztio artean aurre da egan bargara. Eta ja, guk esan du politikoak, guztia mote, ostia, guztia betorri da batera, da pilo bat izango gara. Eta hori, ja, kasio egin margaitu, ustez, eske, dako txarrera leti badoa, azkenan betikoa egin godu dugu. Bueno. Oso garrantxoa da, batxea guztiak eta realde guztian, guztietan, bakoitza bere ardura hartu eta venga, aurrera, guk hemen gaude laguntza garra dute, bale? Ba, primeran, mila esker, Asier, gurekin hitz egitea gatik eta animo asko. Bale, mila esker. Ongi izan. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 998-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoz, hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko, Zitadelako arma aretoko erakusketako irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker, horregategatik eta bihar arte.
Imanol Bengoetxea artista izeneko erakusketa mistoen eraikinean bisitatu daiteke helduden uztailaren 19 arte. Erakusketa monografiko bat da Barasoainko artista argitara gabe eta desagertu horren lanaren inguruan. Zeina 1984an egilea zendu zenetik familiaren etxeko sotoan gordeta egon baita. Biziki sortzailea, berritzailea eta arte gaizaki, Bengoetxeak ez zuen prestakuntza arauturik jaso. Ostera, bere baliabide propioz ikasi zuen, eta haren nortasun eta izaera indarsua, ezaugarri espresionista eta simboliko nabariak dituen obran utzi zuen islaturik. Kolorea, keinua eta materia dira protagonista erabatekoak. Giza irudiaren bidez hori baita haren leitmotiv eta ekoizpenaren ardatza bere barne unibersoa erakusten du.
Erakusketa honetan, 210 artelan bildu dituzte, hoien artean, 134 margolan, 32 marrazki, 31 eskultura eta berak esku hartutako 37 objektu. Erakusketa modu berexian muntatu da, izan ere, aretoen erdigunean, 7 egitura paratu dituzte, bertatik, behar bezala ikusteko artistak aldebikotasunean pensaturik sortu zituen obra batzuk. Etxeko sotoa gotorleku eta aterpe bere-berea bihurtu zuen artistak. Ageriko harri bernizatuzko hormetan artelanak paratu eta horri esker atmosfera koloren aniztasuna sorturik.
Erakusketarako Ciudadelako Mistoen eraikineko lehen solairu aukeratu da artista lanak margotu eta biltzeko baliatzen zuen lekuarekin duen antzekotasunagatik.